Gurrutxaga. Beñat Gamboa eta Lur Gurrutxaga. Erika Labillardi Izazi Maggi Sarasua. Paul Eizmendi eta Ider Manso. Eta Irati Gutierrez eta Metx Ormaetxea. Bueno, hirugarren sariakin hasiko gea. Dai, 110,5 puntu. Josune Arakistain eta Laitz Eskudero. Hauek jaso duten saria, a ber, ze buruz ez dakit. 130 euroko saria. Bigarrena, trofeua eta 180 euro. Itxaso eta Irune Elizagoien. Eta txapeldunak, esan berrik ez, Alder Bendarrain, Eider Iraola, 123 puntu. Oan hilia moztu duen honekin, etzartu. Eta hobek, bueno, oain pieza ez dezatela oso luzea jo. Motxa. Eta hobek prestatu aurretik, esan, mila esker etorri zaten guztioi, badakiko nahiko berandu egin zaigula, baina, urrengo baterako, jungo gauzak hobeto lotzen. Eta, parteide guztiei mila esker, egin duten lanagatik, eta, besterik ez, zorionak denei, eta, horrela jarraitu behintzat, lanian. Eskerrik asko.